Monika Madinabeitia naiz, Etxepare Euskal Institutuko Euskara Sustatu eta Hedatzeko zuzendaria, eta nire ardurapean daude Euskara eta Euskal ikasketak alorra. Eta horren baitan, urtero Etxeparek udako ikastaro bat antolatzen du Uikan, eta aurten ere horrelaxe egin dugu. Aurtengo edizioa 15. izango da, eta aurtengo gaia, galdera da, nola kontatzen dugun Euskara. Etxeparek nazioartean egiten du lana, nazioartean ematen ditugu Euskara eskolak, Euskal Kultura eskolak, eta bertara eramaten ditugu baita gure kulturako eragileak eta artistak. Horregatik garrantzitsua da, jakitea ero kontziente izatea nola kontatzen dugun Euskara, nola kontatzen dugun eta zer kontatzen dugun Euskararen inguruan. Hau da, helburua ez da bakarrik Euskara irakastea, Euskara eramatea, baizik eta nola kontatzen dugun, zer kontatzen dugun horren inguruan. Gogoeta hori uste dut etxean etxean egin behar dugula, eta hori da aurtengo ikastaroko asmoa. Horretarako hainbat aditu gonbidatu ditugu eta goizean zehar 4 hitzaldi izango dira, galdera honi erantzuten saiatuko direnak. Lehenengoa izango da Estitxu Garai, bera da momentu honetan EHUko Bizkaiko kampuseko eta komunikazioko erretore ordea, eta berak hitz egingo du euskara eta markaren inguruan. Bigarren hizlaria izango da Beñat Muguruza, bera EHUko irakasle eta ikerlaria da, eta Hitanoaren inguruan arituko da. Eta ea Hitanoa aurrerakoia, atzerakoia den, biak, ez? Hirugarren hizlaria izango da Urtzi Odriozola, kodesintaxen egiten du lan, eta bere informatikaria da, eta proposatu diogun galdera da, ea euskara adimen artifizialerako prest dagoen ala ez. Eta bukatzeko Arkaitzolea izango dugu, bera Sant Elmon ari da lanean, eta bitartekaritza arduraduna da. Eta berak hitz egingo duen gaiaro izango da euskara eta ondarea, euren esperientzia Sant Elmon. Bide batez, aurten lehenengo aldiz, Etxeparek Sant Elmorekin elkarlankidetzan prestatu du aurtengo ikastaro hau. Eta bukatzeko, 4 hizlari hauen tesiak argudioak eta ideiak entzun ondoren, galdera izango da nola kontatu nahi dugun euskara, eta hor egongo dira aipatutako 4 hizlari hauek gehi Irene Larrasa dela Etxepareko zuzendari nagusia. Eta, Irene egongo da hizlari bezala, eta apur bat kontatuko du baita, Etxeparen zer egiten dugun, eta nola nahiko genuken baita euskara kanpoan kontatu, Etxeparen egiten ditugun baliabidekin, irakurletzekin, irakurleak dira gure irakasleak, irakurleekin, katedrekin, hau da ikerketarekin, eta gero kultura eragileekin eta sortzaileekin. Eta iruditzen zaigu hau oso interesgarria dela, zeren eta gure pertzepzioa da askotan sortzen ditugun narratibak homogeneoak direla, oso exotikoak, oso sentimentalak, estankoak, estatikoak, eta ez dutela benetan kontatzen euskara beharko lukeen bezala, eta ea kontakizun bakar badagoen, kontakizunak egon beharko luketen, hori ere bada eztabaida. Orduan, guzti honen inguruan arituko gara uztailaren 9, goizeko 9 eta 4 eguerdiko ordubiak arte, eta izango gaituzue, eta noski oso gonbidatuta zaudete, baita zuek ere kontatzera, nola kontatzen duzuen euskara, eta nola kontatuko zenuketen.